dako zu platuen? Begiratuko dut. Nik ez. Eskaz, Eskaz, bialduk ikeri WhatsApp bat. A ber, zalantzan nau, horren beste urte eta gero. Selfie bat egin. Selfie bat, bale? Venga, kikentza selfie bat, baina zalantzi dakot, Euskal Telebistako miluziek gugarala. Miluzeak, bai. Zuek zu ezari Euskal Telebistako miluziek. Desanot, miluze bada izen ona? Zer izara, orain zalantzan jartzen saio horren izena? A ber, gu luziek bagara, hanka luziek bai, begi luziek batzutan bai, miluziek. Miluzeak, euskara dantzan, eta mia dantzan jarri, asko hitz egin. Ja, igual gehiegi. Baote duen konotazio zera bat? Ez dakit. Baina gu gara miluze honak, Iakikek zer dinon. Datozela gure lehiakiak zer dioten. Hemen Euskal Telebistako miluzeak lehiatzeko prest, Elizabeth Erlantz, Jone Nikole, Iker Ritanora. Elizabeth Erlantz, ze serio, sartu zareten. Bueno, miluzen kuadrillako egia. Bai, ja. Odolekuek, Erlantz. Bai, ze moduz? Ondo. Bost garren saioa. Barkatu ez, zuek zarete miluze honak, konotazio positiboak dena. Bai. Bueno, danok, norrez. Hori ba. Bueno, batzuk, bai, denetan ditau. Elizabeth Erlantz, bost garren saioa esan dugu, Erlantz. Bai, hori da. Finaltxu bat egiteko gogo handiarekin. Bai, egia esan, bai. Bai, ja, analizatu dugu dana. Ja, bost saio egiten dituzue? Bai, denbora espero izan dugu oraingoan baietz. Herri kiroletan ja izen emonda sokatira apur batzuk egiten, ja finalera iristeko. Esango dugu, Donostiatik dator gure bikotie, lagunek eta posik egongo die, zuek ikusten behintzet, telebistan. Bai. Hori bai. Eta fankluba ja eratuta be bai. Guztiz. Oso ondo, sorte egon bikote. Fankluba besterik ez du nahi. Final bat, mesedez! Ea gaur, animo. Jon eta Nikole, ongi etorri zer moduz? Ondo. Bai, zer batzuk finalik ez dute jokatzen eta bestea gortxeari dira, Lau saio, laugarren aurkoa, 1.100 euro pilatuta. Bai. Ondo. Pospozik. Pospozik, noski. Ezin keja. Diru horrekin zer egingo dugun, argi daukagun? Oaindik ez dakigu. Gastatu, seguro. Bai, gastau seguro. zertan Zertan ez dakigu. Aber, pixka gehiago lortze deun, eta gero ja erabakiko dugu. Geixiago lortuta, helbururi finkatuta, badukazue edo bat ere ez? Bidaia, alba. Bai, bidaia bat, albalin bada. Nora? Eskapadan bat, nun maitea. Ez dakigu. Rioxara... Egon ginen. Logroñoa ginen. Bai. Bai. Ingen nahikoa. Rioxa Logroño baino askoz gehiago da, Bueno, bai, arrazei. Esan dakoa, bi mediku, hementxe, medikuntzako bigarren urtean, Jon Ezuk, familia medikuntzara edo bideratutako goa. Gero esaten da ez da, familia medikuek mediku izateaz gain, beste lanbide asko ere behar izate dituztela, psikologo lanak egin, haurtzaindegi lanak egin. Presta du hortarako? Beharko. Bai. Bokazioa badago. Beharko behar dira, eta. Bai, noski. Bakizu familia mediku bariek hausen dugu, pile bat denpora. Bai. Aprobetxatuko dukanera. Ia ze pasaten da Bermioko ambulatorioan benetan nabil. Ez dago familia medikurik? Bueno, jakartzen dute eta inorreztator kurritzen orduen, Jone Ni jungo, deitzu betekin. Gero ikusi dut gainera, pare bat urtez egin zenuela karateazuk. Bai, inun. Hori alere ez duzu aplikatuko... Ez lasai. Asko kejatzen diren pazientekin edo... Igual batzuk merezie. Batzuk merezi. Eta Nikolek berriz neurologian edo aritu nahi du. Ez dakit neurologoek ze fama duten. Nik ere ez. Nire izan ziaten antisoziala. Antisoziala? Hori ditu ziaten, bai. Baina ez du zertan, Oso soziala zarazu, Bai. Beste lagok ere badira. Eta mil luzea gainera. Defondo izola bikote, ongi etorri izatean. Eskerrik asko. Iker, nora ze moduz? Ondo, gogotxu zatozie? Bai, gogotxu. Ondo. Iker, nondik? Bilbotik. Bilbotarrak? Bai, Bilbot. Bueno, leku ederra. Atzo nintzen Bilbon, ze guztara gotan garan Bilbon beti. Ze polita dagoen Bilbo. Benetan, Bilbo beti, politxe, ze guztara gotan garan Bilbon beti. Bueno, Iker, lagunek zarie? Bai. Non estatute edo noiztik? Lagun baten bitartez. Bai, urtarrilan ezagutu ginen. Bai. Bai. Ontasuna fresko dago. Bai. Oso ondo, orduen, baina horrek esan nahi du oso intentsue dela, ja miluzen bat ere egoteko. Horrek nahi du esan oso lagun handi egin zariela. Bai. Ondo, Iker za ikasten zabiltz? Euskal hizkuntza eta kultura eta hizkuntza modernoen gradu bikoitza Deustuko Unibertsitatea. Hori guztia, Bai. Esaten ere lana, Ondo, Hizkuntza interesgarri. nahiko etxo. Bai, ez da? Interesgarri? Bai, momentuz bai. Bueno, momentu. Izenak interesgarriago dirudi. Momentuz bai, dantzen egitezu be bai. Bai. Euskal dantza da beti jaialaien basurtun eta lehen dantza kontemporaina. Baina... Gauza bakarra ezin duzu egin. Radua bikoitza, dantzak ere estiloan. Dena bikoitza. Oso ondo, partikularrak emote bai bat eta bai bestie. Bai. Ondo? Umetxuek, zer? Ze moduz, nora? Nahiko ondo, momentuz. Bueno, nahiko ondo. Zemat urtekoak? Amarta, ma biztu dut? Ez nago ziur. Bueno, lasai. Txikialdia. Ere. Zer ikasten zauz, nora? Nazioarteko harremanak. Eta, ze moduz? Oso pozik, momentuz. Erto? Bueno, sorte honon, ez dakiz intentziorekin zatozien?
Momentuz parte hartzea. Parte hartu da bestik irabazi, Bikote hona, hau paso beko, ongetorri. Parte hartu bai, aldela irabazi eta eraman etxera. Erne, gaur jokoan, 6.050 euro minuteko zakoan. Ondo. Nazioarteko harremanak, Portugaleterekin, zunzunegi gaztetxeko lagunak hemen dira, eta hau batzuek, ongetorri. Jende jatorra. Iker Nora, gure jatorra baikara. Zuek aukera, lehenbiziko erronda honetan zertan ariko zareten, erabakitzeko. Hortxe dituzu aukeran, ikusi-makusi, triboren berbak, fotokumeak. Ikusi-makusi. Ikusi-makusi zuentzat, Elisabet eta Erlantzentzat berriz. Fotokumeak, triboren berbak. Triboren berbak. Eta Jon eta Nikolerentzat, fotokumeak beraz. Oso ondo. Elisabet eta Erlantz, triboren berbekin hasita, ezaugarri fisikoak izendatzen ariko gara. Zuek ere ezaugarri guztiak, aktibatu beraz. Hauetxe dira berbak. Eta denbora. Sudur luzeduna. Iriskoa. Erlantz, sudur luzeduna. Mokoduna. Zondo, buru handia duena. Sagarrondoa. Ikain. Itxusia. Txatxarra. Elisabete, sudur luzeduna. Mokoduna. Buru handia duena. Sagarrondoa. Itxusia. Txitxilin bakoa. Sudur luzeduna. Mokoduna. Buru handia duena. Sagarrondoa. Itxusia, Erlantz. Iriskoa. Ez. Sudur luzeduna. Mokoduna. Buru handia duena. Sagarrondoa. Itxusia. Ipurrigarra. Sudur luzeduna. Mokoduna. Buru handia duena. Sagarrondoa. Ea, itxusia. Atzebikoitza. Sudur luzeduna. Mokoduna. Buru handia duena. Sagarrondoa. Ea orain, itxusia. Ez eta gizten gatzen zen, txatxarra. Ez. Sudur luzeduna. Mokoduna. Sagarrondoa. Bermion. Motza, itxusia. Zuretzat motza laburre. Laburra, hori da. Motza. Eta laburra eta itxusia litzateke, baina... Gero, feue esaten du adibidez, bai, baina miluzerako motza. Motza da, feue, bai. Ederto, bat. Ez da, zozer, saltatu, amartuntu. Gauza eder hauek, datoz, orain gure bertsoaren eskutik. Jon eta Nikole, basarie bizitzako plazer txikiak dastatzeko zale? Saiatzea. Bai. Holan, plazerra moten zuien zeo zer? Kafia hartzean, Bitu bai. Nola? Bai. Kafea? Kafesnia, ebakia. Bai. Neuri bai. Azukrearekin gabe? Azukre gabe. Ta udaran izotakin. Jone, holan, plazer txikiren bat? Irakurtzea, esan Marko, loitea. Liburutxu bet, loitea. Ba, ia sorte dunak bazarete eta txirritatxok zuekin bat egiten duen plazer txikietan. Hortxe berbak, erabili beharrekuek, Jone Nikole. Liburu on batean murgildu musu goxo bat ahoan euritanten hotxa entzutea etxeko bero goxoan arrautza frigituak afaldu bainutxo bat itxasoan plazer txiki handiez gozatu segi bizitza osoan. Zalantza batzual gozatu baino gozatzen izango den, ikustagun. Hori xean gasoa garra, baina ondo. Bildo eta puntu bikote. Nola hon. Zora garri, Iker eta Nora, begiak ondo zorroztuta iritsi gara orduan miluzera. Bai. Beharko. Ikusi makusin, hauetxek taulan agertuko diren 8 elementuak, erne. Elementuak edo pertsonaiak, Charles Chaplin, Madonna, Cleopatra, Freddie Mercury, Mahatma Gandhi, Frida Kahlo, Napoleon Bonaparte eta Marilyn Monroe. Demora, Iker. Freddie Mercury. 4. Cleopatra. 3. Chaplin. 1. Sondo. Napoleon. 6. Madonna, Nora. 7. Frida Kahlo. Iker. 6. Marilyn Monroe. Iker. 7. Gandhi. 2. Freddie Mercury. 1. Cleopatra.
Iru. Nora da? Nora. Iru. Chaplin. Lau. Napoleon, Iker. Zazpi. Madonna. Bi. Frida Kahlo. 6. Marilyn Monroe. 8. Ondo. Gandhi. 5. Freddie Mercury. 4. Cleopatra. 2. Ondo. Itxuratu dugu, Hartu diogu abian azken Bai, txampan, bai. ederto. Sei ikerrau pasuek, 60 Ondo. puntu. Primeran, Elisabeth eta Erlantz, imintzi batzuk egiteko prest. Bon beharko. Beharko, hartu lekua, mesedez. Jon eta Nikole bestaldean, lehenbiziko erronda. Guazen, denbora. Doblau sartu motxilein. Zer da hori? Goian, eratekua. Arantzatu. Eratekua. Korapio bat itena izan. Sokai, apala. Tendederoa. Ez, Eskailera. Sartzen izan un baitea. Sartzen Sartu izan un zoze, baitea. zer da? labandian. Ez. Bigarna, aldatu? Korapioa. Erateko, Zatoa. txupitu. Gazta. Matxa. Zerbait jaten nahi Jateko. zen. Jan. Jan da egan. Janderan. Otordua. Sobremesa, otordua. Ez? Otordua, eran, jan. Pintxoa. Bai? Pintxoa. Pintxo pote. Bai, oso ondo, pintxo botea. Zezena. Zezena, San Ferminak. Zezena eta Unaia. Ez. Zera, zezena da. Zaldia eta Zaldia. domadorea. Zezena bai. Zezena eta eta domatona, kauboia. Unaia. Non daude? Zer da hori? Zezen plazan. Baina? Iruñako zezen plazan. Nahiko da. Erlantzagin ba. Bai, zezena mugitu da ila gaizeago. Rodeoko Fruitos. zezena zen. Rodeoa, bai. Pintxopotin be musika barik ibili zera. Bai. Musika apur bat. Eta zagorra botatzen ari da birziklatzen, birziklatu zen itza. Vale. Togeina puntu. Jon Nikole, hobetzeko aukera gozue, Aprobetxatuko dugu, hartu lekua ba, Iker eta Nora bestaldean. Ikote, bota proposamena geldurri gabe, Eta demora. Txoria. Egan. Tximeleta. Ikusi. Tximeletak. Txantangorria. Ez? Txori txikia. Bai, Loroa. Ondo ari da, zehaztu. Loroa. Ez. Usoa. Ez. Txori txikia. Bai. Baina zein, bigarrena. Itxasa. Itxasoa igirigin. Ondartza. Bakua, erreka. Akuaiem. Oso ondo. Zezena. Entzierroa. San Ferminak. Bale, nortzu dira. Zezena. Zezena. Eta? Korrikalaria. Non? Iruñean. San Ferminetan. San Ferminetan. San Ferminetan. San Ferminetan, zezena, korrikalaria. Non? Iruñako San Ferminetan. Eta ze... Izena, Esan duzu lehen? Entzierroan. Bai, hori da. Hori da. bat falta. Eta? Txoria. Bai, zein? Tukana. Ez. Loroa. Usoa. Txantxangorriak. Jone oso ondo. hartu lekue. Jone, pixka fuerte xeago eginda, ja egan azteko azinen. Zinun. Kolibri txiki bat. Bai, bakizu horrela, mugitzen ditu egalak horrela geldi-geldiri dagoela. Kusgarria. Ondo, Silvio Rodríguez gitxi entzun zuiezuek. Kolibri gora eta bera da bila. Erto, venga, bi, 40 puntu! Iker eta Nora, zuek ere egalak azintzeko prest? Bai. Bai, hartu lekua, mesedez. Elisabeth eta Erlantz bestaldean, hirugarren erronda. Hirukorik ez dugu lortu. Oraingoan. Venga, indarrez danok, Demora. Bai, Iker? Zerbait ustu, limoia. Gazia. Gatza. Ez? Garratza. Txupito bat, oso bera dago Tabasco. Tabaskoa, bai? Bigarna? Bigarna norak? Gorila, tximpanzea, platno, Zoologikoan, tximua. lehoia, Zu garratxegi, behiratu beraiei. Godzilla, King Kong. tximu bat, gorila, simio bat, Opa, nola? tximu bat, Hirugarrena? bi pertsona, Bai. eta igerian, itxasoan, piztinan, Surfeatzen. Ez. ibaian,
Ez? Beste bat? Ia, bizo? Etzan da, Eguzkia hartzen. Eskatzaiola ezkontzeko. Bi pertsona Ondartzan. eguzkia hartzen. Bi pertsona ondartzan? Bi pertsona ondartzan. Matrimonia. Ezkontzen, bai! Ginjon. Ginjon, entzun da, bai. Asturias, Ginjon. Bueno, emozio asko nastu dira. Ezkontzak, oianeko basati hori ere, oiana zen behar genuena. Hala ere, azken segunduen, Elisabeta sartu zu. 40 puntu! Ezkontzekutan ondartzan. Ez da legutxarra? Dinot, bai, zeo zer egitekutan ondo. Eroglifikoak. Elisabeta Erlantz, non eskonduko zarete zuek? Las Vegasen, ondartzan, edo... Papera, sinatu eta festa itea. Bai, Ondo. festa bai. Hombre, hoi ezin da falta. Vale, ondo. Badau, baten bat? Ez. Vale. Hori lehenengo aurkitu beharko, gero ja... Etorkizuneko planak izango dire, ondo. Hapa zuek, lehenengoa denpora. Askotan galtzen duzu, Jaterakoan, ia, Jokatzerakoan. ez, hasi, Horte, hasi, Hortikan. ez, hasi, irakurten, an, ez, aur, urat, Ez. urat, Ez. hori, te, ez, ez, hasi irakurten, atzetik, ko, bale? kopetan, Kokordiako eta kon daude hortea, konortea. Bai, irakurtzeko piezean ordena ezinbestekoa. Probatu, kombinazio guztiak eta... Iau, bigarrena denpora. Hiriburu bat da, ura, ez, Han. bai, han baderantzuna esatik. Hamburgo, Nor da? Ni idea. ez dakit nora. Enuntziatua? Han modelo bat, aktore bat da. Bai? Cara Delevingne. Bueno, hau erresumo batan da oso ezaguna da. Ankara. Erlantz, hiriburu bat esan da, han, hasita, han... Ez hitzaren etortzen egiaz. Ez, Ez. Geografoa zara, Baina hau ez dugu ikasi, hau beste Zugeago gauza batzuk ibaiak ikasi eta ditu. mendiak eta... Bai, hori da. Punturik ez? Oh, Lastima. Jone Nikole. Beldurtuta, Beldurtuta ez. Edo puntuak, ditu, hauek. edo puntuak asmatzeko gogoz. Jonek hori ez da esaten Nikole, mesedez. Asmatu ditut, baina disimulatu. Puntu ikes. Asmatu zuenak. Ja, ezagunak. Puntu ikes egingoz. Ba, lehenengo da, denpora. Lapurrak hautsi du. Giltza. Bai. Giltzarrapoa, giltzarrapoa, giltzarri gela. Bai. Giltza. Giltzar, Giltza Giltzarrapoa, arrapoa. bai. Lapurra giltzarrapoa apurtu, giltza arrapoa. Giltzarrapoa, oso ondo. Giltzarrapoa, kandaua, bakizu, Kandaua. Bai, giltzarrapoa. kandagoa. Giltzarri gela ez. Hori asmatzeke dago orain. Ondo, bigarrena, denpora. Zauri bat egin dut. Bekainan. Bekainan. Oso ondo! Ardi horrek be soinua egiten du, eta ikusi zui egutegian 6. hilabetea markatuta zegoela, ekaina behar genuen, bekainan. Hau pazuek! 6 hilabetetakoak zuek? Kaina. Ustaia. Bai, Zorionak. Ote berri hon, egun puntu, ikote, oso ondo. Iker eta nora esan moduz, eroglifikoetan? Ondo, Ondo. trukituak ikasitu. Trukitoak bai, Oso ondo, oso ondo. Trukitoa Hau- da, trukito oso ona da, elementu guztiak lotu eta asmatzea. Baina ordenean jartzea. Ordenean hori da, erantzun Ondo. zuzena ematea, truko oso ona baita ere. Bueno, bai, hori da asmatzeko trukue, bai? fino Bai, estakoa. bai. Lehenengo eroglifikoa denpora. Galtzerdiak galdu ditut. Beia... Bale, Vale. zer behar dugu? Galtzeria galdu ditut. Beia... Bai, behiak zerrako? Galtzi. San Fermi... Beia... San Fermin. A ber, bai, behiak zer? Beia... Beiitza... Beia daukagu lengo ardizen moduen, baina berez soinua behar dugu, ez beia. Beia nola Bestela egiten du? beia bakarrik egongo zan. Mudantzan. Mudantza. Orain bai. Ona zenen, ora. Polita zen, baina... Bai, polita zen. Bai. Bokadillo horrek esan nahi du soinu hori behar dugula. Animo, Hori Iker nora? trukotxo hori bat aiz egun. Bigarrena, denpora. Beti eman. Beti deramat nireki. Zilarra... Asoka... Ez... Zilarra... Zilarra? Ar... Ez.
Azoka, Azoka nola, esaten dugu guk. Durango azoka, da. Bai? Si, arda, arda... Ondo! Eskerrak ikasi tekarri ditugun trikimailuak eroglifikoetakoek. Zinarra, argentum, en, da. Durangoko azokari da, deitzen diogu. Agenda. Baina trukotxo hauek ere ikasi ditugu, animo. Punturik ez. Lastima. Eta ondo ez batetik bestela, Bai, Jaski, Mertxe Merinok bidali digu argazkitxo bat, zazpikitxo bat. Gasolindegira, joan da Mertxe. Bai. Eta ikusi duan ez zegoela inor, eta arreta zerbitzurik ere ez zegoela. Gertatzen da. Bai. Demoraldi batean edo, epe labur batean, epe jakin batean, gazteleraz. Alabaitio kartelak, estazion desatendida. Euskaraz ordea, denboraldia, arretarik gabe, denboraldia. Eta Mertxek dio, baina noiz arte egongo da gasolindegi hau langilerik gabe. Uste dut Mertxe oraindik ere handagoela autotik atera ezin da. Mertxe, zoaz etxera, eta joan beste gasolindegi batera. Eskerrik asko bialtzea, Mertxe. Eta eskerrik asko bialtzea, Bidali zazpikiak, hori da. Zuek. Hor txalo batzuk, behar ditugu oso. Geuri bialdu, onelako bat. Apa zuek, iopa! Aurrera, miluzeko eskua, haupa zuek! Benitiko eskua, benitiko komodina jokoan, Elisabeth Erlantz. Zenbat balio dutela diozu? Esaera zaharraren arabera, adiskide honekin, orduak, luze, asko, labur, egun... Labur. Labur. Zerto. Eta mi luze hori, ikusi duzu? Ikusi zuen? Nortzen hori? Beste aurkezleren bat edo? Erre... Abokala? Abokala. Badago, gertatu da zerbait nik ezak dena edo? Bueno. Ikusiko dugu. Entzun hau? Eta... Playlist berria dutela. Nola du izena Karol G eta Shakiraren kantu honek? TGV, TQG, BTT, QQT. Bai? TGV. TGV? Ritxupito bazen. TGV. Jona Nikole? TQG. TQG. Ondo. QQT ere polita da, QQT. Beste. Eta abokala? Bai. Jone Nikole? Oso ondo. Eta aurrera. Nola zuen izena Ilenia Baglietako Goenkalean gorputzen zuen pertsonaiak? Ilenia, Helena, Eider, Eire... Ilenia. Beste garai batean, Ilenia. Ontxe dugu gazti hau. Bai, ez da. Errebotea? Eider. Eider. Erto. Asmatu. Te eta abokala. Favorez. Favor, horrela azkatuta. Begira hortxe lau. Zenbat balio dutela diozu, probatu nahi? Aurrera. Aurrera ba. Zein hitz eskutatu dugu goazeneko elkarrizketa honetan? Tio, hau mitiko gogorra izango da. Ez esageratu. Ez, eta gainera... Eta gainera ez dago... Zago zer, hondartzarik, tabernarik, frontoirik, igerilekurik. Tabernarik. Tabernarik? Goazenen? Jone Nikole? Ondartzarik. Eta gainera ez dago hondartzarik. Nola zenekien hori esan behar Ze nuela? igerilekua badau. Baina, eski. Claro. Ze bokal? Eta haze aukera lehenbiziko komodina irabazteko. Azken errondara salto egin aurretik. Probatu nahi? Nikole, ikusi du zerbait? Barruko arroparen presioak Erakusten ditu intentzioak. Dilatu no da, bebe. Ondo! Komodina. Alegia, zemateko inbertsioa egin dutun hor. Erakusteko bada edo ez? Ba, Izaten bueno, da normalien, dela, erakusteko bada edo ez? Ba, oso ondo, lehenengo komodina eskuratuta. Zer, badako zuie? Barruko arropa. Sosten onak, barruko arropa? Jantitak. Onak, erakusteko moduen. Bigarren! Han komodina! Bigarren eskuak dio, ezer ere beharrez baduzu zergatik joaten zara bertara. Hau pareskak. Hauetako zelanetan ez du parte hartu Nagore Aranburu aktoreak. Irati, Kerer, Urteberri Onamona, Tasio. Tasio. Oso ondo.
Ene batzuk, bokala? A. Entzun hau. Zenbat aldiz errepikatu du behar hitza Armosu taldeak 3, 4, 5, 6. Lau. Iker nora? 6. Beste rebote bat. 3. Ondo. Eta bokala? Herri batzuk? Askatu? Elisabeth Erlantz? Ez, beste ronda bat. Jone Nikole seguntzat. Ze kolore du nagusiki AEK-aren logoak? Horia, berdea, laranja, urdina? Naranja. Osundo. Laranja, AEK-an. Bokala? I. Entzun ere ez, Erne ari dira, Askatuko da beste bat? Beste ronda bat? Beste bat. Entzun! Wow! Superfana nintzen. Nola du izen entzun dugun taldeak Texas Inexes Roxette Belan Sebastian? Roxette. Iker nora? Belan Sebastian. Elisabeth Erlantz? Texas. Bai, Sherlyn Spitzeri, ze ona. Bokala? Ikote? Askatu? Elisabeth Erlantz, azken erronda zain, bestela? Noten duenak, behar. Arin, tik-tak, bai edo ez? Ez. Ba, Jone Nikole, azken erronda, adi errebotei guztiok. Ze abeslareri egin diogu Zuma? El Drogas da, Fermin Muguruza da, Gari da, Evaristo da. El Drogas. Iker nora? Evaristo. Ondo. Bai. Hortxe, de batzuk, azken bokala? I. I bat zegoen. Iker eta nora? Komodina jokoan, bota zezer. Bai? Basarrean nahita... Ez dakigu. Ikusi egingo dugu, Komodinik ez. bastarrean nahita galtzen denak behar ez duena erosten du. Iker nora, baina beste aukera bat orain. Hirugarren eskua. Eutxi komodinari, sarritan ez da asko behar. Ze koloretakoak dira New Yorkeko taxiak. Horiak. Taxi horiak. Itoi. Ondo. Te eta bokala? A. Erne, ze hitz ezkutatu dugu itxaso telesaileko elkarrizketa honetan? Eta amaitzean? Beste beltegira eramango zaitut. Galderarik? Ez, pixka bat. Urduri. Nago. Zerekin? Nire bete beharrekin. Bai, ulertzen dut. Aukerak, nahaztuta, kezkatuta, urduri, pitxirri. Urduri. Errebotea, Kezkatuta. bigarren errebotea. Nastuta. Eta pitxirri. Ez, pixka bat nahastuta nago. Zerekin? Nire bete beharrekin. Nahaztuta. Bokala? Ez. Eta aurrera. Ikerretan ora. 2025ko ekaineko zein egunetan emango du lehen kontzertua Bruce Springsteenak Donostian? 21. Aukerarik ez du behar hauek, 21 batean. Bai? K batzuk, bokala. O. Sarritan ez da asko behar. Probatu nahi duzu edo, aurrera ingo dugu. Aurrera. Bai. Ea ba, entzun. Boazeona. Nola du izena entzun dugun Kerobiaren kantutzar honek? Konturatu naiz, ieie, loaldia esnatu naiz. Konturatu naiz.
Konturatu nahi. Konturatu nahi. Rebotea? Esnatu naiz. Oh Bai, bai. yeah. I. B, bokalak. I. Kotxino egin zuten, pero bia, Bai. espaldiko parte, Oso ze onak. onak, ze ondo sartu Oso, den be bai, oso ze onak. onak. Sarritan ez da asko behar, bikote? Azken errondara beraz? Ikerretan ora. Bere izen artistikoaren arabera, nola du izena Tildak. Swinton, Swanson, Svensson, Zwan. Juan. Zwan? Hori. Ez? Svensson. Svensson, hauek klinikak edo zer dira ba? Aginenak. Swanson. Tilda Swinton? Ez daukagu, komodinik? Eta horrela, xe, akomodik ez du, anatu hirugarren eskuan. Oh, txaloak. Txikudatik, geratuko gara. Komodin bakarra, banatu dugu, honela daude markagailuak, zein da zuzenen aurretik ari danok. 140 puntu, Elizabeth eta Erlantzek. 360 komodina, Jonek eta Nikolek. Iker Nora, 220. Zein da zuzena? Lehenengo errondan, jakin nahi duguna izango da, ugaztunak dira. Elizabeth Erlantz, hasi erantzuten zeuek eta aukerak. Lemurra, izurdea, gualabia, itxastxakurra, itxaszaldia, sagustarra, balea, komodoko dragoia, marrazoa, ornitorrinkoa, katxalotea. Izurdea. Jone Nikole. Lemurra. Primatea bai. Ikerretan ora. Katxalotea. Hau zetazoen taldekoa. Elizabeth Erlantz. Balea. Talde bereko hau. Ugaztun handiena munduko da. Boa. Jone Nikole. Xauzarra. Ikerretan ora. Marrazoa. Marrazoa arraina da ba. Elizabeth Erlantz. Ornitorrinkoa. Hau da denetik, egia esan. Jone Nikole. Gualabia. Ugaztun martxupiala bai. Ze aukera Elizabeth Erlantz. Itxastxakurra. Puntuak biltzeko. Itxas ugaztuna da bai. Oso ondo. 150 puntu. Elizabeth eta Erlantzentzat. Bigarren errondan, Jone Nikole, zeue kasita, 25 urte baino gehiago dituzte. 25 urte baino gehiago. Harry Potter, Elui Arriztegia, Janire González Etxebarri, Berbaserka, Aba, Jaizkibel, Konpainia, Josun Arakistain, Kaiku Arraun Elkartea, Da Vinci Kodea, Gazte Irratiak Enzazpi. Eluiar. 96an argitaratu zen lehen edizio osoa bai. Iker Nora, Aba. 72an sortu da, pentsa. no baino gehiago. Elizabeth Erlantz, Harry Potter. Harry Potter. potxa, 97koa. Gazte irratia. 90an sortua, gaztea, ja. gaztea. Hori da? Iker Nora, Ken Zazpi. la la la. 96an sortuak. La la la. Erne, Elizabeth Erlantz, Da Vinci Kodea. 21 urte ditua. 2003, eh? Bai? Jone Nikole, Josune Arakistain. 28 urte ditu. Ikerretan Nora, Jaizkibel. Zondo? basekulok aukera, Jone Ta Nikole, komodina. Komodina. erabili eta taulako puntu guztiak eskuratzeko. Horagarri, 150 puntu. Komodina ondo erabilita. Iker Nora, azken erronda eta zeuek hasiko zarete erantzuten. Hirugarren errondan, estilo arkitektonikoak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Minoikoa, dravidikoa, etruskoa, anaximandroa, bizantinoa, anglosajoia, otoniarra, janoka, epikuroa, atomismoa, platereskoa. Otoñarra. Otondar arkitektura. Bizantinoa. Ondo, Minoikoa. Kreta uartean garatua, bai.
Iker nora? Etruskoa. Antzinako Italia erdialdean. Laterezkoa. Sondo? Jone Nikole? Epikuro, Sokrates eta Aristotelesen markatu ikasle filosofoia izan zen. Oso modan dago Epikuro. Bai, ez da? Bai. Zehatza, konkreto esaten dago negeuzek filosofian, eta bai. Iker, nora? Anoka. Koreako arkitektura estilo tradizionala, bai. Atomismoa. Hau ere teoria filosofiko bat daba. Iker eta nora? Drabidikoa. Zuzena da? Zuzena da. Planto egiteko aukera daukazu, Edo osatu. Planto egin da berdinketa legoke? 70 puntu. Edo osatu eta aurrera. Osatu. Osatu. Anaximandroa. Eta zuzena ba! Anglosajoia zen, berdinketarako tartea egon da, baina berdinketa barik eratu gara. 280 Elisabetek eta Hernantzek, 510 Jon eta Nikole, Iker eta Nora, 220. Iker eta Nora! Aurrera egin nahi genuen, arriskatu egin bartzen horretarako, arriskatu gara eta kale, lastima. Ibilbide laburra, zuena miluzen, baina zer moduzkoa? Oso divertigarria. Bai. Bai, ez da? Eta oso ondo, lehian azken momentura arte, Esan baituzue, parte hartera gatoz, parte hartu duzue, ondo hartu ere. Beraz, bikote, eskerrik asko eta ondo segi, bale? Apazue! Ez du izan dira kontuak, final erditan, edo final erditara zailkatu horretik, Elisabet Erlantz. Eskerrak? Bai. Berriro tentsioarekin. Bai, ez da? Gustatzen zaigu, horregatik egite dugu. Beste nakatxei esker, aurrera zuek. Erosoago, Jon eta Nikole. Bai, gaur bai. Ondo ez da, komodinak eta... Horia. Ongi. Sokatiran ere, erantzuten lehenak, puntu gutxi horrekin Elisabet eta Erlantz. Animo, hartu lekua, Sokatirara goaz. Denbora. Zein aktorek jokatzen zuen Walker Texaseko Rangerraren papera? Paso. Chuck Norris, zein lurraldetan dago Arralde mendia? Nafarroan. Bizkaian dago, Bizkaiko zein udalerritan dago Retuerto auzoa? Basaurin. Barakaldon dago, organista bazara, ze instrumentu jotzen duzu? Organoa. Organoa. Ze elementu kimikoren simboloa da HG? Merkurio. Osondo. Zein da lurreko kontinenterik zabalena? Asia. Asia, bai. Ze herrialdetako eskualdea da Kerala? Nepal. India. Zein eskultorerenak dira Azkoitiko 7 frontoiak? Oteiza. Osondo. Donapaleuko ze abeslarik plazaratu zuen festa diskoa 2023an? Olaia Intziarte. Ane Txegoienek, ze monumentu agertzen da Paris Saint-Germainen armarrian? Torre Eiffela. Boi. Nola du izena Frantziako polizia militarrak? Gendarmeri. Bai. Boliviaz gain, Hego Amerikako zein beste herrialdek ez du kostalderik? Paraguay. Paraguay. Poloniako zein hiri izan zen 2016an Europako kultura hiriburu Donostiarekin batera? Varsovia. Wroclaw, zein herrialdetako hiria da Pyongyang? China. Ipar Koreakoa da, Italiako zein hiritan sortu zen alderdi komunista? Nápoles. Livornon, txirrindularitzako zenbat klasiko dira monumentu? 6. 5, zein euskal hiriburutan dago Estafeta kalea? Iruñan. Iruñean. Afrikako zein herrialderen izenak esan nahi du jende zuzenaren lurraldea? Senegal. Burkina Faso, Frantziako zein hiritakoa zen Cyrano izeneko pertsonaia literarioa? Paris. Bergerakekoa. Nork idatzi zuen Rio Mundo liburua? Victor Hugok. Jon Maiak, zenbat kolore ditu Siriako banderak? Lau. Lau ditu. Zein klanetako kide ziren Aita Jauna filmeko protagonistak? Paso. Corleone, zein herrialdetan jaio zen Maria Montessori? Italia. Italian. Ze arte disiplinatan nabarmendu zen Mentxu Gal? Pinturan. Pinturan. Kanguruarekin batera, zein da Australiako animalia ezagunena? Koala. Koala.
Ohiko autoetan pedalen zein posiziotan egoten da galga? Ezkerrekoan. Erdian egoten da. Nola du izena bihar non dagoen udalerri euskaldunak? Eskiula du izena. Elizabeth, Erlantz, eusten. Penatxu Erlantz, finalerako gugu edakozu. Bai, egia esan, bai. Galga eman pena. Galga zapaldua, Ligara. Urrengo biluzen, zailkatu zarete behintzet, eta beste aukera bat izango duzu. Jone eta Nikole eta Jone. Laugarren saioa, laugarren finala. Tenga, behar gara zuen estatistikak eta errepikatzen. Naira, Bai, Giruz ere, bueno, pozik egoteko moduan. Pozik. 1.100 euro pilatuta. Bai. Zagit gogoan duzuen kopurua, gaur zakuan eta... 6.000 Eta orain, ozenago esan da? 6.000 6.000 euro gaur! Hau patone, ondo! Zune ikastetxeko laguna, Portugaletatik akazuek. Zerrik asko. Eta txekuei deialdi egin gurekin bat egiteko aplikazio horren bitartez. Entzun zer zan gure fanak ziren Bizkaiko jubilatuak. Bai, bereziki. Bereziki. Hori da. Bueno, fan asko, Jende asko, baina baina batzuk bilbotarrak izango die. Hori da. Bai, Bilbo leku ederra da, Bilbo? Bilbo leku ederra da. Jone Nikole, Bilbo, zema biztan lehituen galdetuta? Asko. Erantzuna zuzena da. Bai. Bai. Zehaztu beharko genuke, bizka? Eustaten datuen arabera, 2023ko datua da. Bilbok, 284.284 biztanle ditu. Hiriak. Ez da Bilbo alde edo Bilbo handia. Jone, Nikole, zorte hon, Bilbo hiriak, baino biztanle gehiago dituzte denbora. Nantesek, bai edo ez? Bonn. Rotterdam. Bratislava. Tesalonika. Amberes. Bari. Malmo. Wrocław. Timisoara. Porto. Egiaztatu egingo dugu. Lauakatz. Bilbo hiriak, baino biztanle gehiago dituzte. Bostakatz. Oso ondo, Biakatz. Egiaztapenik ez, baina aldaketak egiteko denbora bai. Azken segundoak. Jon eta Nikole. Jarri ditugu. Hortxe. 11 lekuak daukien lekuan. Urrezko galdera, adi. Jakin nahi duguna da, merkantzia porturik garrantzitsuena duten biak zeintzuk diren denbora. Bo segundo. Iru. Lanak eginda. Jone Nikole, ondo. Bai. Zemuz? Bueno, dudatan. Bai. Hobetzen, joan gara, pixkanaka, ideia apur bat bai. Bai. Hala ere. Ederto,
Baiezko eremuan jarri dugu Rotterdam. Zuzena da? 600.000 lagun. Bizi baitira bertan. Bratislava? Kasik 500.000 biztanle ditu honek. Eslovenian bata eta Herberetan bestea, noski. Malmo, Baiezko eremuan. Jon eta Nikole. Bai? 300 eta 60.000 lagun inguru bizi dira bertan. Suedian, hemen zer egon zaren Eurovision edo? Eta bada Bron izeneko telesail bat, bertan kokatu da. Bale, igual hori Oso ikusi ona, dut. Bale, igual hori ikusi dut. Kopenhague eta Malmo. Batzen dituen. Bai, Zubia eta hori da. krimenak Bale. Amberes. Baiezko eremuan. 500.000 lagunetik gora bizi baitira bertan, bai? Ondo? Belgikan. Hori. Bon, Alemaniara goaz. Ezezko eremuan zuzena da? Mendebaldeko Alemanian kasunetan, ez da 340.000 biztanlera heltzen. Bari, non kokatuko dugu? Bali ondoan. Ezezko eremuan Italiako Bari zuzena da? Apulia eskualdeko hiriburua, 315.000 biztanlekoa. 300 euro, oso ondo. Barira iristen gara. Timisoarara? Seguru baietz be bai. Ezezko eremuan zuzena da? Serbiako mugatik gertu, 325.000 biztanletik bera ditu egun. Porto. Zer derra, Porto? Ederra. Egonda egongo zarete? Bai. Zenbatu zen dituzten biztanleak? Ez turistasko zegoen. Turistasko? Hori bai. Zenbatuko gaditu? Doblia. Berez, Bilbori baino biztanle gutxiago jarri dizkiegu. Portori, zuzena da? 250.000 biztanle baino gutxiago baititu. Gero turistak. Hori bai. Ze, ondo neskak, 100 euro. Bai. Ba, gehiago nahi dugu. Tesalonika ezezko eremuan zuzena da? Egeo iparraldean, 320.000 ditu. Frantzian, Nantes, Baiezko eremuan. Bai? Hortxe akatxak, bai, Nantes, 325.000 biztanle ingururekin, ezezkoan jarri behar genuen, eta Wrocław, 700.000 biztanle inguruko hiria, Polonia egomendebaldean, hori baiezkoan, noski. Oso ondo? Azken momenturaino aldaketak egiten, 250 euro, Jone Nikole, 1.000 euro bihurtzeko aukera, urrezko galderaren erantzun zuzena jasotau, zuzen bikoitza. Merkataritza porturik garrantzitsuena duten biak dira. Hori galdetu dugu. Rotterdam, tita baten. Bai. Zalantza barik. Ezaunen. Bai. Bai. Holandako portuak oso ezaguna, tia. Benetan? Bai. Benetan? Benetan? Rotterdam, zuzena da? Europako handiena eta munduko nagusienetakoa. Aurretik, Singapur eta Shangaikoa besterik ez ditu, pentsa. Ba, Nantesek horretzen izkigu 1.000 euro edo 250 geratuko gara. Jone Nikole, zer? Bialeta pozik. Bai. Bialeta pozik, zalantzak pile bat, tiru ere bai. Baina Nantes aukeratu dugu? Bai. Jone Nikole, zuzena da Nantes, 1.000 euro jokoan. Hortxean denez aukeratu beharra, oso ondo, alare, okazuek. Ondo, bikote! Lautik lau final jokatuta! 1.550 euro zuena dira. Eutxi horri, estatistikako nahi dira eta okazuek. Eskerrik asko, gauelo hortxe gotiarren bat, bigortu zabetela eta gabon! Aur, aur!